Kaixo denoi, hemen gaude beste behin be, Busturialdean gertatu diren albisteen errepaso egiteko eta datazenen aurrerapena emateko, beraz, hasingoa. Nestor Basterretxearen artelanak ezagutzera emoteko bisita gidatuak antolatu ditu Bermeoko udalak. Martxoan eta apirilean egin ahalko dira bisita horiek. Basterretxearen artelanak Bermeorentzat ondare garrantzitsua direla esan du Idurre Bideguren alkateak, eta balioan ipini beharreko. Bermeoko udaleko turismo bulegoak Nestor Basterretxea bermeotarraren artelanak ezagutarazteko bisita gidatuak antolatu ditu. Martxoan eta apirilean eskainiko ditu bisitak, eta euskaraz zein gazteleraz egiteko aukera izango dute bisitariek. Hainbat dira Nestor Basterretxeak bere jaioterrian ikusgai dituen artelanak. Euskal kosmogonia, Ilargi Amandraren mamuak, Ilarriak, Olatua eta Benito Barruetaren omenezko monumentua. Lagin hori altxor bat dela uste du Bermeoko alkate Idurre Bidegurenek. Etaren ustez, oso interesgarria da horiek ikusteko eta ezagutzeko bisitak eskaintzea, bai bermeotarrei zein kanpoko bisitariei be. Urteetan gehiegizko prezioak ordaindu dituztelako, 629.000 euro bueltatuko dizkie Jaurlaritzak Bermeoko portuko erabiltzaileei. 450 erabiltzaile ditu portuak, baina oraingoz salaketa ipini zuten 105 jabek bakarrik jasoko dute ordaina. Eusko Jaurlaritzako ingurumen eta lurralde politika sailak 629.000 euro itzuli dizkio Portusarra elkarteari. Horrela, Patxi Lopezen gobernuarekin hasitako errekirimendu judiziala bete du Ana Isabel Oregik zuzentzen duen sailak. 2006tik 2012 arte kobratutako tasen balioa itzuli die Jaurlaritzak ontzietako erabiltzaileei. Alandabe, 105 erabiltzaileak bakarrik salatu zituzten Euskadiko kirol portuen gehiegizko prezioak, eta Portusarrak horien artean banatuko du itzulitako dirua. Ontzien ezaugarrien eta neurrien arabera eta kirol portuan erabiltzaile izandako denboraren arabera 2.000 eta 10.000 euro artean jasoko dituzte. Geltoki berri izango ditu bidebusak aurrerantzean. Gernikarrei zerbitzu emoten dien autobusak gainera goizago hasiko du ibilbidea. Lumorako bidea baina ez du egingo bidebusak eta hango bizilagunentzako taxi zerbitzua egingo du udalak. Bidebusa zerbitzuan aldaketak egingo ditu Gernika Lumoko udalak. Herriko ibilbidea egiten duen autobusak 2 geltoki barri izango ditu aurrerantzean Santa Luzia auzoan. Aipatu geltoki barriak Araba kaleko 7. zenbakiaren eta Zuberoa kaleko 16. zenbakiaren parea jarri dituzte. Horrez gain, goizeko lehenengo zerbitzuaren ordutegia aurreratu egin dutela behi jakien hasi du udalak. Aurrerantzea baina, bidebusa ez da Lumora igoko, eta auzo horretako bizilagunentzako taxi zerbitzua ipiniko du. Herritarrek bizimodu osasungarriagoa izateko aukera bermatu gura duen osasun sarea sortu dute Gernika Lumon. Asteon batu dira lehenengoz proiektuaren bultzatzaileak eta herriko eragileak, eta elkarlanean oinarrituta sare sendoa bultzatzea dute helburu. Osasun sare bat sortzeko lehen pausoa emon dute Gernika Lumoko herritarrek. Udalak, Bizkaiko osasun publikoaren zuzendaritza ordeak eta osakidetzak bultzatuta, osasun sarea Gernika proiektua jarri dute martxan, biztanleek bizimodu osasungarri bat izan dezaten bermatze aldera. Horretarako, eragileekin elkarlanean oinarritutako sare sendoa osatu gura dute proiektuaren bultzatzaileek. Aste hon egin dute lehen batzarra eta aurreratzean elkarrekin lan egiteko asmoa agertu dute. Herrian irisgarritasuna hobetu asmoz, Leidatxu hondartzarako sarrera egokituko du Bizkaiko Foru Aldundiak. Asteon hasi dituzte lanak eta horiek iraun bitartean, semaforoen bidez bideratuko dute trafikoa. Bizkaiko Foru Aldundiko ingurumen sailak asteon hasi ditu Mundakako Leidatxu hondartzarako sarrera berria egiteko lanak. Lan horiekin hondartzarako irisgarritasuna hobetu gura dute. Eta horretarako aldapa barri bat egingo dutela jakinarazi dute. Hain zuzen, errepideko zubiari paralelo joango den aldapa bat egingo duela azaldu Foru Aldundiak. 108ko malda eta 2 metroko zabalera izango duen egurrezko pasagunea izango da egingo dutena. Eta 59 metroko luzera hartuko duela zehaztu dute. Parot doktrina indargabetzeko eskatu dute hainbat herritarrek. Gernikatik musikara martxa egin zuten hainbat lagunek eguaztenean, eta Bermeon ekitaldi egin zuten kafe antzokian. Busturialdeko presoen artean, Josune Onaindia musikarrari eta Elias Fernández bermeotarrari ezarri die Espainiak parot doktrina. Parot doktrina baliogabetzeko eskatu dute hainbat herritarrek Busturialdean. Eguaztenean egin zuten Estrasburgoko giza eskubideen auzitegian Inez del Rioren auzia aztertzeko saioa, eta epaien ebazpenak eragina izan dezake doktrina hori ezarrita duten gainontzeko presoengan ere. Busturialdean, Josune Onaindia musikarra eta Elias Fernández bermeotarra dira bizi arteko zigorra aplikatuta duten preso politikoak. Hirugarren immigrazio plana onartu du
Busturialdeko Gizarte Zerbitzuen Elkargoa. Hurrengo urteetan garatu gura duten planak komunitate bakar bat izateko urratsak eman gura ditu. Gizarteratzea eta kulturen arteko bizikidetza bultzatuko ditu plan berria. 2013-2016 urteetarako immigrazio plana onartu barri du Busturialdeko Gizarte Zerbitzuaren Elkargoak. Testu barriagaz, bakoitzak berari eutsita, guztio komunitate bereko kide sentitzeko urratsak emoten joatea da helburua. Eta horretarako, etorkinen harrera eta kultura arteko bizikidetza arrasteko 25 neurri hartuko dituzte. Horiek garatuz, normalizazioa lortzea du helburu plan berriak. Hala, udalek eta erkidegoak bizilagun guztientzat dituzten prestazio eta zerbitzuak etorkinek be edozein herritarrek bezala erabili ditzaten erraztu gura dute. Gaur gauen helduko da korrika Busturialdera. 8:30 aldera sartuko da Euskararen aldeko martxa Bermeon, eta Gernika Lumotik igaro ostean eharako bidea hartuko du. Domekan amaituko da korrika 18 Baionan, eta ara joateko autobusak antolatu dituzte. Korrikako argazki zaharrak bildu ditugu eta horiekin agurtuko gara. Oporrak tarteko apirilaren 12an izango gara berriro zuekin. Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara harinako askatasunaren aldeko itxaron. Bagoaz Euskal Herritik mundura, eskua emanaz elkarri, bideak direla gure lotura, urratsak direla gure oinarri. Bagoaz korrika, elkarrentzuna zekar ulertzera. Bagoaz korrika, euskara eman da elkar bizitzera. Euskaldun izatea bezalako dudarik